Etxe gatikako alboka tabernatik, aritz koikili eta irurok. Eta, bueno, zer da kontua da, taberna honetan koikili zure peina bat dauela, ez da? Edo, bueno, bintzat hemen gatika peina bat dauela. Bai, herri zen montazaren peina eta hortaz ezagutzen gara. Egi esan, bai, aritz hortaz ezagutzen dut eta beste hain balagun. Bai, ikusten hori igual piegu ezagutzen zaitela, igual, ez dakit futbolan jokatuta edo baina ez, ez da? Guk egusten goi txula futbolien larrerik. Eta horrek ez dakit, norbera negoa eta hori ez du puzten, olako peinak egitzea, eta pixkat... Nik uste egoa baina hori abarrotasune dala. Abarrotasune. Oso berezi izen zen, neure kasun gaina hiru dekotaz, eta hau izen zen lehenengoa, gero beste bat herri zen. Bai. Eta lehenengoa oso... Bueno, ba oso espeziala izen zen. Berezi izen zen. Bai. Eta bueno, segiduten dau. Ia norbait animatzen da niri nola peina bat ateratzen. Ez dakit ingo agirre nun bai. Bueno, a ver, kontuz. Zu hartu behar du horreketa. Bueno, beraz, lagunok, hortze kipula karamelatu da daukagu, koinkini prestatu dago kipula. Jo, bai, darre. Gantxabal. Ez da, gero, bestalde batetik. Iru giharra ere, mentxe perrez daukagu, honek ere bere kolore hartu du. Eta azkenean txipiak plantxak jarri behar ditugu, ez da? Zaiatuko gara behar. Olio pizkatekin, txaman plantxak jarriko dugu, olio hortxe daukagu, hau behar. Nire gukolatik, txalo. Ena iseltzen. Koikin, hemen eukazu, eta txipiak orduan jarri oaitxe, Bai, batera bukatzeko. Lehenengo hankak ipiniko guz. Abai, garrotxuak, garrotxuak. Bueno, ez, besti hau eta. Kosta ingo jagoa putxua gehitxua. Hori. Bota hori pixka bat. Esan bezala, plantxa beno da. Hortxe. Bueno, harako nik, vale. Behin zartuko dako ikili zukaldean. Jode. Zua hartu behar. Bueno, entxo botako zankatxoak, eskineatxoak. Zeak bota. Oh, zondo. Hola, txo. Eta hola, inori, normalen, buelta izaten da, ezta? Gatza. Gatza putxu bat. Zuzo, gatza asko kituztuz mojango, ezta? Bueno, ez pentsa, guztena jate. Gatza guztena jate. Bai, eh? Normalian... Ez que salauena, zuak izu. Salauena. Hau de tipu ez, jo. Eta envuelti momo, txau. Hori. Banko ez, tira por la banko, eh? Bai, badeko, bai. Banko. Ko ez da, gira, nik urreko baten hau ikuste benia futbol zelaia jokatzen. Burra etorriko jat hau ze, tio, koikilik inemen zukaldean. Hemen gazik arreten. Bitxu, kolore txu hartu dago, eh? Bai. Zuzo, ya, hamburgueseria bat irekitzeko, ya, eh? Bai, zuzo, gazia burtxe bat kontuz hilea, kero. Hori, hortxe, aritxe, que mongo dutxe toka, ya. Ah, hortxe. A begira, eh? Karamelatu bat jarri dugun txipula, hortxe, tita. Eta hori, ya, nahaztu ingo dugu, eta tira batean, ya, dena, ba, platenean jartzeko moduan egon gara, ezta? Hortxe, buen tatxo bat burtxo bat demongo txau. Bueno, pues, kiri, eso ya, de profesional, eh? Para nota. Pintxo, mira, dotore. Pintxo, da, bueno. Maikiri bat perestio, Jarri, eh? Zer. Ezebe. Zamantar bat, ez ezer. Ba, horti badau baten bat, eh? Bai, baina, bueno, hau izan da pizkat izorratzea, arrepera. Bai, a ver. Ia zer esalde dan dauen, ez? Bai, ba, hain dike garbi zauz. Bueno, hoize, oita mar segundu utziko ditugu, eta ja, dena platenean prez. Behira, zelau kolore dauka. Behiritu, iepa! Bueno, koikili, badiru ditera, bere puntuan dagoela, jazta. Hori ematen da, hori ematen da. Begira, hortxe txipiak, ez da? Hortxe hor zondo, kipula karamelatu aki, eta irugi harra hemen, eta hor doi, platera montatu behar dugu. Ia, a ber, tokea motu da, txabon, kalidade tokea. Ez de gertatzen ezen, a ber, bera. Bueno, venga, hazi, hor duan. Lehenengo honek hartuko dugu guz. Garrotxuak eta kipula karamelatua. Baina, erdi zen ipiniko guz. Hau zondo. Kutxo bat gehau. Hori. Hola, txe. Hordizena apurbet. Eta lai. Gero txipilek.
berri, eh? Hemen pringo egin margara putxo bat, eh? Eskue sartu behar dugu, sartzen. Bai, hau ja gainera da pixkat norberaren, ez da gizormena, ez da elabiltzea hor, eh? Estetika. Hortxe. Eta beste bat. Haber estan jausten, eh? Ez, itxura hona hau gaur, eh? Eta behira, olain, kerrikatua dagoen irugiarra. Tipo, hemen igual, hau gian. Erto, eh? Horantxe? Baratxuriko gatza bota. Ah, gatza. Baratxua ekin egindako gatza daukagu hortxe, ez da? Eta hori ere gainetik botako diogu. Hori da, purtsuaret. Hortxe. Eta perezila buruet. Eta perezila. Arginan okizaten da de moduen. Gozo, gozoa. Bueno, vale. Erto. Osondo. Puntual. La Europa, mira, cuánto suave. Botaba ricoña. Bai. Veas la con placer gocho atera según, Coikili prestatutako ba tipula karamelatuekin egindako txipi batzuk irugiarrekin. Benetan, eskerrik asko, Koikili, benetan. Aritzei, emon eskerrak. Bai, hori da, Aritz. Zuen, zuen zukaldea hemen ustea gatin, ze, jo, zupan zen ikien hau sartutaz. Zegertatu alzen, bai. Bueno, benetan, eskerrik asko, eta hemendik, ba, sorte hona opa izut zuei bioi, eta ia, Atletiken zerbait egiten dugun, ez da? Ze, badirudi, hasi eraztala izan. Ez, baina emongo txau buelti, eh? Emongo txau buelti, ez da? Osondo, ba, bueno, gukeu, txipi hau egin geratuko gara, ze, hau, jarri beharko da, ez da? Hombre, baina ez euri ez jatzu komeni, eh? Ez nintzak komeni ez, eh? Iru biharrea bat ez behar jatzu komeni. Hori ikusiko dugu, hala. Venga, hau jatena orduan.